Izen propio bat, dakarkigu gaur eusko ikaskuntzak Manuel Insausti euskal jatorriko Filipinarra. Bera eta bererena ezagutuko ditugu, horixe Aitziber Salinasek eusko ikaskuntzatik egin digun proposamena. Kaixo Aitziber? Kaixo, egunon. Manuel Insausti, 20. hamarkadan hainbat dokumental filmatu zituen, eusko ikasgaiak izenburuarekin. Bai, 1923tik 28ra Euskal Herrian barna ibili zen, euskal dantza eta herri kirolen inguruko dokumentala filmatzen. Hor daude berrizko dantzari dantza, Donostiako ezpata dantza, Zumarragako aurreskua, Lekarezko zazpi jauziak, denetik pixka bat. Eta dokumental horiek Euskadiko filmategian daude gordeta, eta dokumental horiek Euskal Herria irudikatzeko tradizio filmiko baten aintzindari direla esan dezakegu, horixe esan digu gure gaurko gonbidatuak Josu Martinezek. Bai, Manuel Insaustiren eusko ikasgaiak ikertu ditu Josu Martinezek. Kaixo, egunon? Bai, egunon. Ondo? Bai, zuek. Bai, gure, bai, goiz pasa. Manuel Insausti pixka bat ezagutzeko gogoz, ez? Eta beren lana. Beno, zu... Ikusentzuneko komunikazioan doktore zara, antropologian lizentziatua, Manuel Insaustirekin esan dezakegu parekidetasun dexente izan ditzakezula. Bera bezalako gizon bat interesgarri egin zaizu, noski? Bai, bueno, badugu, antzekotasuna baditugu, badugu azteko ezberdintasun funtsesko bat, eta da, berak izugarrizko diru pile bat zukala. Desberdintasun txiki bat. Interes aldetik oso antzekoak bai bintzat, ez da? Bueno, bai, Insausti nik ez dut ezagutu biztan da, baina gizon, nola esan, oso kuriosoa zen, oso... maite zituen gauzak ikertzea, eta gero Euskal Herriaren amorostu bat zen, eta orduan garaian 20. hamarkadan pentsa zinema sortu zela 20 urte baino ez ziren, eta hemen Euskal Herrian gutxik zuten zinema egiteko ahala, eta berak erosi zuen kamara on bat, eta horri esker, ibili zen eskerrezkuin filmak egiten hori lur guzietan. Esan aldaiteke zinematografoa asmatuta berehala euskaldunek dokumentazio lan dexenteko egin zutela? Esaten dizudanagatik, pixka bat, hemen badakizu, zinema ez da idaztea bezala, zinema da artea, baina aldi berean industria ere bada, eta gure herrian beraz nekez egin ziteken zinemarik, espaitzen industriarik, beti Madrilen edo Bartzelonan edo Parisen ziren zinema egiteko ahalak zituzten jendeak. Orduan gure herrian ez bakarriko 20. hamarkadan, baizik eta nik esango nuke 20. mende osoan espada autonomia egon den aroetan salbu, beti zinema egin dutelak izan dira Insausti bezalako jendeak pixka bat posizio sozial ezoikoa zutenak, edo multimilionarioak, edo militarrak, edo artista vanguardiakoak, edo hola, eta beti ez dakit nola esan, industriatik baino gehiago artesano bezala aritu izan direnak. Baina zergatik aukeratu duzu Manuel Insausti? Zer du berezi? Zertako aukeratu dudan nik? Bai, zuk aukeratu duzu, Manuel Insausti aukeratu duzu, ezta? Bere lana aztertu duzu. Zergatik azpimarratuko zenuke bera? Bueno, seguraski, esaten nuen bezala, 20. hamarka horretan janik oso goiz da, ez? Eta dira Euskal Herrian dauden mota horretako lehenengo grabaketak, ez? Pentsa Insausti joeten delarik eman dezagun Otxagabiara, seguraski lehen aldia da munduan Otxagabia filmatzen dutela, ez? Eta orduan zentzu horretan aitzindaria da, ez? Aitzindaria da baita ere Euskal Herria filmatzeko manera batekin, ez? Pixka bat erromantizismoak Euskal Herria ez egindako irudi hori, pixkat folklorea eta azpimarratuz, hori nolabait Insaustik
zinemara ekartzen du, ez nago pinturan egon dena, eta literaturan ere bai, eta bueno, alde askotatik aitzindaria delako, ez? Eta, bueno, Insaustiren filmak bestalde noski mutuak dira, soinua hamarkada beranduago etortzen delako zinemara, baina hala ere Insaustiren filmetako intertituloak euskaraz dira, ez? Eta orduan, bueno, nik uste dut horrengatik guztiarengatik badago alako borondate bat, ez dakit nola esan, baina euskal zinema egiteko zentzu batean, ez? Eta horregatik guztiarengatik, hori iruditzen zait oso interesantea dela, nahiz eta ez diren filma handiak, nahiz eta lehen esan dakoagatik oso filma amateur eta artesanalak diren, ez? Bai, esan duzu dirua zeukalako, egintzezakela, baina ikuspegia ere bazeukan, mundu mailan zinearen erritmo bera eman aiziolako Euskadin ere zineari, eta nolabait ere folklore aso zuelako dela dantzaren bidez, edota herri kirolen bidez, eta... Denbora horretan inbertitzeko prest. Ezta? Ze etorri Filipinetatik Euskal Herria bisitatu eta hartu behar da kamera eta grabatzen hasi beste zer gauza egin beharrean, ez da inbeste milioirekin? Bueno, bera, hala ere Euskal Herrian lehenagotik bizi zen, ez? Eta ja ordurako nolabait abertzaletua zen, eta nik esango nuke kasik, Euskal Herritarra ere bazela, Filipinarra izatea gain, ez? Eta gero, diru asko zuen, eta hola, baina hasieratik sartu zen asko harremanetan, zirkulo euskaltzaleekin, eusko ikaskuntzan bereziki, eta baita alderdi jeltzaleko jendearekin, eta orduan, zan daiteke oso gizon sentsibilizatua zela, ez da, kontestu horretan ulertu behar da, berak egindako hori, eta gerla piztutakoan, egingo zituen beste gauza hainitz, azkenean izan zelako, zekit, baina nik artikulu horretan, esaten dut momentu batetan, parekatu litekeela 19. mendean, Antoan Dabadik mecenas bezala egindako lanarekin, 20. mendean nik ez dakit egon den Euskal Herrian Euskal gintzarentzat eta abertzale munduarentzat Manuel Insausti bezain mecenas handirik. Gero gerla piztuta eta exilioko urteetan berak zuen sustengatzen Eusko Jaurlaritza, ELA sindikatua, emakume abertzale batza, hori dena bere boltsikotik pagatzen zuen Agirre lehendakariaren estatu batuetarako bidaia ere berak zuen antolatu, estatu batuetako gobernuan zituen kontaktuei esker, Roosevelt presidentea Manu de la Sota eta beste aur batzuk hartu zitulari, hori kontatzen du orain Kermen Uribe bere azken liburuan, bertan Insausti ere agertzen da, nola berak zuen hori guztia pagatzen, antolatzen, eta berdin Agirre lehendakariak bagizuen nola eduki zuen katedra bat Kolumbiako Unibertsitatean, uste dut, eta bera omen oso kontentzegoen Agirre, lortu zuelako hori estatu batuarren gandik katedra bat, eta omen hori jankien simpatiaren erakusle omen zen, ez da, duela urte batzuk jakin dute alko papeletan behiratuta, etzela jankien simpatia, izik eta Manuel Insausti joan zela, eta jarri zuela behar zen diru guztia, katedra hori Agirreri eman zaioten, eta jarri zuela baldintza inoiz ez ezaten jakin berak egin zuela, ez? Orduan, Agirre pozik zen, pentsatuz, jankien simpatia zuela eta unibertsitate irakasle izendatu zutela, baina azpiko lan horretan guztian, Insaustiren lana oso importantea da. Aitzindari bezala zinema gintzan, eta gero mecenas bezala, euskal kulturaren alde. Bueno, ari gara hemen Manuel Intxaustiri buruz hizketan eta hizketan, Josu, ondo irutzen baldin bazaizu, eta joan dira bere biografiako pintzelada batzuk hemen agertzen, baina egingo dugulagoko bilduma txiki bat ez igual horrelako anekdota sartuz, baina Xabier Zukiak egin digu, eta entzungo dugu bere biografia.
Manuel Intxausti 1909 urtean jaio zen Filipinetan, naiz bere familia euskalduna izan. Estatu Batuen menpeko ziren Filipinak orduan, eta hantxe itsas merkatari zen Manuel Intxaustiren familia. Diruz ondo jantzia, 6 urterekin Europara etorri zen, eta 20rekin Madrilen zuzenbidea ikasi zuen. Gero donostiar batekin ezkondu eta berehala Manilara joan zen bizitzera berriz. 7 urteren buruan, Manila utzi eta Donostiara itzuli ziren 36ko gerra bitartean. Gerra hasi eta Ustaritzera joan zen Intxausti familia, eta han euskal iheslariei lagundu zien indar guziz, bai diruz eta baita bestela ere. 1939an Alemaniako gerraren hasieratan Ipar Amerikara jo zuten. Jose Antonio Agirrerekin batera, mundu osoko euskaldunak batzeko aleginean aritu zen Manuel Intxausti. Eta desio hori betetzeko alegina egin zuen gerora ere Amerika utzi eta Ustaritza bueltatu zenean. Eusko ikaskuntzako partaide izan zen 20. mende erdialdera. 1961ean hiltzen Ustaritzen. Bitarte horretan, euskal ikerlari bati baino gehiagori egin zizkion mezenas lanak. Jose Miel Barandiaran eta Telesforo Arantzadi adibidez. Beraien ikerketak finantziatu zituen Manuel Intxaustik behin baino gehiagotan. Esan daiteke Josu, garai hartarako bizimodu eta jokaera berezia zituela gizonak, Bai, esaten dudanagatik, bere posizio sozialagatik, eta bere izaeragatik ere segurazki izen, eta maliruzki ez dira beraz guztiak horrelakoak, baina zoiko gizona zen nire ustez. Esaten nuen bezala ez dut uste asko kan ditugunek euskaldunek horrelakoak, hobe, bagin ditu. Baina... Diru asko edukitzea gauza bada, baina gero banatzen jakitea beste bat, ez? Bai, hori da, eta, ni haren alabarekin eta seneratekin eta mintzatzen, eta horiek beti azpimarratzen zuten hori, eman, baina batez ere berak beti etzuela agertu nahi, ez? Orduan, badakizkigu gauza batzuk ez, baina ez beste zenbat gauza, berak pagatuak izanen dira, eta ez dakigu, ez? Berak etzuelako nahi bere izena sekula diskretoa zen, ez? Bai. Eusko ikusgaiak aztertu duzuzuk, bilduma hori ez dakit hau esaterik egongo da, ez da, tradizio zinematografiko baten lehendabiziko pieza izan zela hura? Bai, niko hola esaten dut, zen eta, pentsatzen jartzen bat zerete, zuek ere, segurazki Euskal Herriaz ze filma ezagutzen duzuen, denek edo gehienek, antzekotasuna handia dituzte, ez, ezagun Amalur edo Gotzon Elortzaren filmak, edo gure sorlekua, aleman eta frantses eta estatu batu errek egindakoak, denek baute Euskal Herriari buruzko horrelako begirada bat, batetik Euskal Herria gertzen da herri berezi bezala, diferentziatua, 7 probintzietakoa, non kulturak pisu handia duen, baserri mundukoa, arrantzale mundukoa, eta Euskal Herria retratatzeko modu hori, lehen esaten nuen bezala erromantizismoan eta dituena sustraiak, nik dakidala behintzat zinemara eramaten lehen da bizikoa Intxausti izan zen, Manuel Intxausti izan zen. Eta horregatik esaten nuen, tradizio filmiko hortan, lehen kategoria dela guk dakigula eusko ikusgaiak, ez? Alduan zentzu horretan aitzindaria da euskal zinematografiarentzat, eta lehen esaten nuen bezala, aitzindaria ere dudari gabe, naiz eta zinema mutuaren garaikoak izan, filma horietako hizkuntza, idatzizko hizkuntza euskara delako. Zinema etnografikoaren aitzindari besteak beste, naiz eta barrura begiratzeko lehiori gabeko zinema den, ez da Josu? Geruzetan sakondu gabea. Barrura edo kanpora ez egit. Barrura, nik esango nuke gehiago euskaldurentzako dela interesantea kanpora baina, no sé. Esan nahi duen asko ez duela gizartean sakontzen. Postaltxoak bezala direla, asko.
Bai, dudari gabe. Hori pixkat, gero ez zen zinema bat, zinema aretoetan eta erakusteko, zen zinema bat gehiago, pixkat, hori, Dokumentatzeko. Bai, dokumentatzeko, eta ikerlarientzat, eta gale zedin, badakizu, mandezagun dantzak, zinemak zer dauka beste artek ez daukatena, mugimentua ez, eta orduan, Otsagabiako dantzak, adibidez, galtzear zeuden orduan, eta filmatu alizatea, suposatzen zuen, mugimentuak ikusi alizatea, pausoak ikusi alizatea, eta zentzu horretan, izugarrizko aurrera pausoa zen, ez hori. Eta horregatik ere, badute izugarrizko balorea, ziren filmek, galtzear zegoen kultura oso baten lekukoa direlako, ez? Gaur egun ere, oraindik ziren filmak, dantzaz eta okupatzen diren jendearentzat, erreferentzia importantea dira, ezagun gaur egun Otsagabiako dantzak esaterako beste pauso batzuk dituztelako kasu batzuetan, eta hori ikusten da, mende hasieran nola dantzatzen ziren, ez? Josu, garai hartan, igual, Eusko Ikaskuntzak egin zuen kongresu hartan hitz egin zen unibertsitateaz, hitz egin zen hezkuntzaz, hitz egin zen emakumearen parte hartzeaz, baina baita bazegoen kezka bat, zegoena galduko ote zen, eta hori dokumentatzeko behar hori ere, registratu eta baita eskatu zitzaion, nolabait eskatu edo ez dakit elkarlan hori oso probetxugarria izan zen, behar hori, hori jasota etzegoelako, ez da? Nik susmatzen dut gehiago, eta hor garaiko gutunak eta irakurrita gehiago izan zela Intxaustiren beraren proposamen bat edo iniziatiba personal bat, eta Eusko Ikaskuntzari oso ondo etorri zitzaiola halako gizon bat edukitzea idealista bat bere kabuz aritzena. Baina, esaten nuena da, ez? Azkenean galtzear dagoen hori filmatzea, ez dakit, oso gauza ohikoa izan da, ez bakarrik Euskal Herrian, baina gero ere kanpotik etorri direlarik 20. mende guztian zinegileak Euskal Herrira, eta lehen aipatu ditudan batzuk, beste filma batzuk ere pixkat espiritu hortan eginda daude, ez? Galtzear dagoena filmatzeko, galestadin, eta pixkate horrelako agoniko zera bat da, ez? Ez bakarrik zineman, oroar uste dut euskal sentimentua eta euskal kultura horren gainean eraikita dagoela, ez agonia horren zera eta euskalaren euskara bera, ez zenbat aldiz esaten dugu galestadin, eta agian gu izango gara azkenak, eta ez gutzi behar galtzera, gu galtzen badugu galdu izanen da, eta, pixkat, horrelako agonikoak gara. Motibo biziagoak eta hobeak ere topatze ditugun, Bai, espero dut. Josu Martinez, eskerrik asko. Manuel Insaustiren figura hontan sakontzeagatik eta hainbeste kontu deskubritzeagatik, beste Agirre lehendakaria nola hiltzen, jakin gabe berari esker lortu zuela katedra hori Estatu Batuetan unibertsitatean. Eskerrik asko. Entzule bateko goratu digu, bihar Azpeitian lehenengo aldiz, herriko kale bati emakume baten izena jarriko diotela. Valentina Agirre izena. Valentina Agirre izan zen Azpeitian hamarkada luzetan aurrak jaiotzen, aurrak munduratzen laguntzen zuen emagina. Josu, eskerrik asko, Vale, eskerrik asko zuri, aio. Aitziber, bi aste barru berriz? Laster arte, bai.